zenbat karakar errekak pasa behar hondik. Erabaki arte eiztari eraretia ireti gauen beldurrez nora ezean garaia duk motel esaiok ez pentsa gehiago esaiok amodioaren aurrean egia lotxak abesaten ikasi behar du. Guztian nabil zuen atzetik lagundu nahirik zuen atzetik oskortu egin hau zuen eta berentzait nolo egin oskortu egin hau zuen eta berentzait nolo egin baina neska horrek segurazki nahirik ire ondoan gauntan egotea neska horrek segurazki nahirik irea hortikan hori entutea neska horrek segurazki nahirik bilurrik gabe ikori esatea neska hori segurazki ere desio berdinak betena jantzebiek iaba saio ez pentsa gehiago amodioaren aurrean egia lotxak abesaten ikasi behar du. Taniga guztian nabil zuen atzetik lagundu nahirik zuen atzetik oskortu egin hau zuen eta berentzait nolo egin oskortu egin hau zuen eta berentzait nolo egin taniga guztian nabil zuen atzetik zuen atzetik zuen atzetik oskortu egin hau zuen eta berentzait nolo egin oskortu egin hau zuen eta berentzait nolo egin taniga guztian